Jakina da, Zaborren inguruan sortua dagoen burrunba, baina bertatik ihes egin eta berriz oriontsuarekin gatoz zuengana. Azaroan, Loidibarren eta Txobakarreko bizilagunek taldean konposta egiteko aukera izango dute. Apostua garbia da, garbia eta erraza. Denon artean eta pixkanaka materia organikoa bereizten joan behar dugu, ahalik eta hondakin kopuru gehiena sindikatuaz bildu eta ziklotik kanpo ateratzeko. Hau da, horretarako, materia organikoa zabortegien ziklotik ateratzeko. Herri honetan emango den lehen pausua da. Orain arte ezagutzen diren konposta guneetatik sistema ezberdin bat dakarki lasartera, jada Hernanin eta Sakanan ere ezarrita dagoena, oso emaitza onak ematen ari direna eta estetikoki parkearen integrazioan askoz hobea delarik. Horrela, eta gure intentzioa da, hurrengo urterako eta hurrengo urteko aurrekontuetan, auzo konpostagune gehiago eraikitzeko aurrekontuak zabaltzea.